Furgonetan ateatzeko ere prestaketak txukunak izan beharko dituk, ezta? Bai, pixkat horretik, batez lolekuna, aurreti ondo behituta jun, eta gero, kasu honetan bezala, herri bakoitzen ze ikusi eta konta honera, pixkat oire bizi martek, ez? Horren, herri bakoitzen berezitasune zein dien, zer da hon ikusteko, monumentu aldetik, etzekeat museo aldetik, ze plan diferente baita, ez? Saiatu dituk liburun plan diferente sartzen baita. Ja, bai, ez dana elizak ikusi, gaur elizak, gaur bestiak, gaur mendiko ibilbideak. Garagardotegi arteixau bat, adibidez, hor zatu endona Araban, eta horik sartu intzetu hau, pixkat berezitasune emateatik, ez? Bai, zuik goxatu arazi zuen gauza horiek, hor topatuko ditugu bertan, ezta? Nik esaten nion lagun batzu, atatze ginean nik autokaran anteukin nun gaztetan lagunekin, guena nahi egin dakat. Eta zein da plan eta? El plan es que no hay plan, esate genuen. Oire batzutan inbarrazioak, eh? Batzutan inbarrazioak, bai. Nire gustatzen zeiten hori, atea eta... Ez, batutan esateki, sortitan hemen obertia da, maitan, zer estresdeki, oporretzen egitxauek, ez da, planadek, hostialian atea, eta hori da, baina gero ondo dago ikusteko, nun loin, zein, da, beti euki bintzat esatean bezala kartatxo bat hemen, ez da? Oidek. Guke askotan, hostiela txaldea aliauta, noa jumarte dut, eta hor duntxe momentu nire akita jun, baina, beste batzutan bai saiatzea jugula, pixkat prestatu xago, aurretik behituta egiten gauzak. Zu askotan ibilizeala, hobeto da pixka prestatu eukitzia batzutan, bestela... Batzutan bai, nahi askotan... Igual gero naken nahi, baina behintzat prestatu dauki zerbait, ez da? Oidek, gero nahi askotan amorrezien ematen ziren leku batea jun, eta buelta hau eta esan da, eta hau ez tezu ikusi, eta meka, bestate, un barko dira, hoxe. Aldala, pixka pentsauta jun. Ondo. Bueno, earkistak hemen, Beitu honek irekin bat eman du, eta beitu behaiek ja nola irikitzen dian, Iragatzi ingoitugu, eta beitu ja nola marra txiki bat indion, nola hasi dian irikitzen. Beitu, gero errez irikitzea ikustezu, beitu, bat ia askatu indata dana, beitu. Ikusten ez nola da hon? Eta ondaz, egon behar du pixka bakarrikan, Gehiagi egozten bada, gero birrindu iten dia. Horun golpe bat emateu, eta gero errez askatuko deudana. Vale, hor, askarra aiz, labana asko muitxalde furgoneta barruan. Etxen gehiago, Etxen gehiago. Furgonetan, asko aldatzea elikadura furgonetatik etxea? Bai, pixka bai. Antzeo muga lekuna askotan, ez? Olako sukaldeadek, olako xe bat. Karo, eta hor moldatu jarraiz, ez da? Handaukek enzimera, su eta dana, ez dauke besteik. Eta horra dibez, bai jutezatea dibez taperrak inda, o nola kudeatzen dituzue janak? Bai, askotan etxeti inda, o, azten zer prestau zerbait, kongelau, eta, taperra eman, olako gozak saiatzen jugu. Gero han vuelta raut batzuk, tortillan batin eta bestia, baino keiek iliatu gabe. O trotero horik, bertan egin zetu, baina bestela bai, saiatzen jugu ematen.